nire partetik honen abia puntua izan zela Euskadi Irratian arratsean programan joan den urtean egindako kolaborazioa direla honen sorburuan daudenak, ez? Hainbat urtez beste gauza bat egiten egon ostean joan den urtean erabaki nuelako osaba bezala dotatzea Alfonso, Afrikako osaba, eta orduan 15 egunean behin gutun bat bidaltzea. Gutun bat irratian esaten nuena, zuzenean. Eta hasieran hori baizik etzen izan, irratian egiten nuen kolaborazio bat, baina ja bigarren lehenengo gutuna izan da bidali nion Alfonsori ere bai, eta bere erantzuna izan nuen. Eta orduan sortu zen, nik uste dut ere gutunekin, irratian 15 egunean behin egin behar izate horrek ere sortu duela horrelako frontoi partida hori. Bestela gutunekin askotan asperdurak ematen dizu edo idatziko diot ez dakit noiz, baina nik idatzi behar nion 15 egunean behin, eta berak ikusten zuen ere, nik idazten nionez, nire bi gutun segidan etzitezen egon, berak idatzi behar zidala ere. Orduan, agian horregatik da gutunena, ez bestela, ezen sortuko hain denboran hain kuadratua eta hain iraunkorra izan den gutun bilduma. Azkenean ez dakitzen gutun hain ditugu bakoitzak 17 bat edo, eta hola, Kristianek eta Xabierrek nahiko esan dute. Nolako zuen roderen bat. Eta nola ezagutu zenuen zuk Alfonso, nola hasi zinen ekin harremanean zenuen? Bai, egin gendunean Sagarren denbora filma, duela 2 urte ja. Hasi ginean. Estrenatu 2010an. Bai. Bueno, Sagarren denbora filmaren ardatza da Alfonso eta Kristianen bizitza. Eta orduan Kristian ezagutu genuen lehenik, eta gero joan ginen Sao Tome y Principera, Afrikara, grabatzera, eta ezagutu genuen Alfonso. Eta, bueno, Kristianek esaten duen bezala, kontatu duen bezala, oso harreman polita egin genuen arekin, bera oso lotxatia da berez, eta nik beti gogoratzen dut, nola lehenengo egunetan, ez zuen kasik irribarrerik egiten ere, kostatzen zitzaion piloa gurekin zabaltzea, eta izan genuen denbora bat behar izan genuen elkarreri ohitzeko, ez? Eta beti kontatzen dut gainera, nik txistea kontatzen izkion, eta hori gustatzen zitzaion, baina orduan egiten zuen barreak bat, eta esaten zenionan gero Alfonsori, bueno, Alfonso, cuando vuelvas, horri buruz ez hitzein, eta gure harremanaren garapenaren isla bezala edo beti kontatzen dut grabaketen azken egunean hitz egin behar zuen apur bat epilogo antzeko bat egin behar genuen filma bukatzeko, eta itzulerari buruz hitz egin behar zen. Eta berak esan hasi duen, no voy a volver, no sé cuándo voy a volver, no quiero hablar de eso. Eta horitzen nahiz, egun hortan nola berak pentsatu azukan zer esan, eta egiten hasi ginen, eta zuen testua pentsatua, eta bukatu zuen kamerari begira, eta irriparre egin zigun zuen, dena da posible. Eta nik egun horretan sentitu nuen ja, pelikula ateratzen zen bezala, ateratzen zela, horregatik bakarrik balio zuela prozesu guztiak, ez? Eta apur bat, nik uste dut, hor sentitu nuela, bueno, Alfonso eta biok lagunak izango ginela pelikula ateratzen zen bezala aterata, eta, bueno, guk zelan edalan aportatu geniola zerbait, eta biztan da berak ere guri. Eta ez dakit, eta, bueno, pelikula joan zen, estrenoa egin genuen genituen emanaldiak, oso ondo joan zen, gustora gaitu ginen denok, baina harremanak jarraitu du, eta nik, bueno, Sao Tomera ez naiz berriro joan, baina Domitxinera, Kristianen etxera sarritan joaten naiz, eta Afrikan dagoenean
esango nuen nik ureztatzen dituala loreak, ez da egia, baina armiarmak kentzen eta bai bederen,